Astapenetan margolariei erretratua egiteko eskatzea oso garestia zenez, jende askok argazkilarien gana jo zuen. Horrela, erretratua garaiko argazkilarien gai nagusi bilakatu zen. Egoera honek, Andre Adolf Dizderiren arrakasta areagotu egin zuen mila eta berrogeita malaugarren urtean. Gizon honek bere argazki kameraz, Parisen agertu eta erretratuaren merkatua hankaz gora jarri zuen. Bizita txartel arrunten tamainako argazkiak eskaintzen baitzituen prezio honean. Mila eta bederatzieun urtetik aurrera, inprentak eta argazki kamerek sekulako aurrerapenak ezagutu zituzten. Horren ondorioz, egunkari eta aldizkariak argazki zornitzeko argazkilarien premia handia izan zen argazkilaritza garatzen hasi zen. Gaur egun, argazkilaritzak ehun eta berrogeita hamar urte baino gehiago bete dituenean, nagusiki lau alderdi edo genero garatu dituela esan daiteke. Batetik argazki erreportajea daukagu. Bere xedeak, mundua gure begien aurrean agertzen den bezala erakustea eta egunerokoak ahalik eta argien adieraztea izaten dira. Bestetik, argazkilaritza komertziala eta publizitarioa daukagu. Mila bederatzieun eta hogei garren urtetik aurrera, era honetako argazkiak publizitatearen beste atal bat balira bezala erabilioi dira, kontsumoa sustatzeko eta bideratzeko asmoz. argazkilaritza artistikoa da beste alderdi bat. Hogei garren mendeko lehen amarkadetan, amaika elkarte sortu ziren, argazkiak zuen izaera adierazlea eta emozioak eragiteko zuen ahalmena aldarrikatzeko. Gaur egun, oraindik, euren egituretan aldaketak izan dituzten arren, euren orduko ideei jarraikiz dihar dute osasuntxu. Azkenik, argazkilaritza zientifikoa daukagu. Zientziaren makina bat galdera erantzuna al izan ziren argazkiak medio. Argazki kamera mikroskopioi erantzita zientziaren eremu gehienetan erabili zen eta aurkikuntza eta ezagutza berrien oinarri bilakatu zen. Ondoren, irudiaren adierazkortasunean eragin zuzena daukaten elementuak ezagutuko ditugu. Az gaitazen